Bai? Momento berri honek ikusten dira. Bai, eskerra postura. Ni jazetik ikusten dira. Bueno, dena ez dago ikusten. Lehen ilupetan ikusten dira. Ja, ez dago ikusten. Alde atean, zara ez? Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko aita, zure gurutzearen bidez, zure semeak mundua salbatu zuen. Egizu gurutze hori bera izan dadila, gu guztiontzako salbamena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak erromatarrei, senideok, jainkoaren espirituak idatzen dituenak, oiesek dira jainkoaren seme alaba. Zuek ez duzue hartu esklabu egiten zaituzten espiritua. Berriz ere, beldurrez bizitzera eramango zaituztena. Zuek seme alaba egiten zaituzten espiritua hartu duzue. Eta espirituaren bidez, abba, hau da, aita, hots egiten diogu jainkoari. Espiritu honek berak gure espirituarekin bat eginez jainkoaren seme alaba garela aitortzen du. Eta seme alaba bagera baita oinordeko ere. Jainkoaren oinordeko eta Kristoren oinordekire. Zeinen nekeetan Kristoren kideko badi bagera, haintzan ere haren kideko izango baigera. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guziak, egin alaitxu haren naia, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guziak, egin alaitxu haren naia. Jauna zuekin. Jesu Kristoen Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan 11 ikasleak Galileara joan ziren. Jesusek adierazi zien mendira. Ikusi zutenean galdetu egin zuten, batzuk ordea zalantzan zeuden. Jesus hurbildurik honela mintzatu zitzaien. Aginpide osoa eman dit jainkoak zerulurretan. Zoazte bada eta egin herri guztiak nire ikasle, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. Eta nik agindu dizuedan guztia betetzen irakatsiz. Eta ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azkenera arte. Jaunak esana. Aurtengoan ere, tradizioari eusteko bidea izan dugu. Eta tradizioak beti garrantzia handikoak dira. Lehengoek utzitakoari eustea
eta ondorengo belaunaldiei nolabait ere testigua pasatzea gauza handia da, altxor handi bat. Eta nik esango nuke, ermite hauek, baseliza hauek, batez ere gogora dakarkigutela gure aurrekoen fedea. Askozaz ere, gure garaietan ditugun, askozaz ere baliabide eskasagoekin, ermite guzti hauek, eliz guzti hauek egin izan zituzten. Eta ermiteak oso toki askotan paraje konplikatuetan nolako eraikinak egiteko, baino aldi berean oso esanguratsuak. Eta ermite honek hoixe adierazten digu gure aurrekoen fedea. Nola sinistu zuten, ze borondatez egin nahi izan zuten hemen gurutze santuari dedikatutako ermite hau, eta guk testigu hori hartzen dugu. Gure garai hauetan ere, izugarrizko egoera honean daukagu, egoera dotorean daukagu, eta eusten diogu tradizio honi, aurrekoengandik jasotakoari eutsiz. Gurutze santuak batez ere adierazten digu jainkoaren maitasuna. Eta hori da gure erlijioan hain zuzen ere muina. Jainkoak maite gaituelako egin gintuen, gure existentziaren esan nahia edo jatorria da jainkoaren maitasuna. Eta maite gaituelako baita ere bere bizia eman zuen guk maitasun hori uler genezan. Eta gurutzean eman nahi izan zuen bere bizia. Sufrituz uler genezan zenbateraino maite ginduen eta maite gaituen. Maitasuna momentu guztietan adieraz daiteke, eta momentu onak direnean ere maitasuna gauza ederra da eta beharrezkoa. Baino maitasuna momentu txarretan, momentu zailetan adieraztea, ordun bai esan genezake maitasun horrek halako egiazko froga berezi bat daukela. Halako balio berezi bat bezala, momentu txarretan, momentu zailetan, are gehiago estimatzen da. Eta Jesusek modu hortan ere, sufrituz ere erakutsi nahi izan zigun, demostratu nahi izan zigun bere maitasuna. Berak salbazioa ekarri nahi izan zigula. Horregatik, erromatarrentzako tortura instrumentu bat zena, gurutzea tortura instrumentua bai zen, Jesusek bilakatu arazi zuen maitasun eta salbamen ikur. Hoxe da gaur egun gurutze ikusten degularik guk pentsatzen deguna. Gurutzea hainbeste tokitan izan daiteke gure kulturan, euskal kulturan, batez ere ditugu ermiteak, asko ditugu, gurutze santuari dedikatutakoak, gure zonaldean, ontxeri ginean komentatzen, Leitzen badago bat, Betelun badago beste bat, Uitzin ere badago beste bat, Etxarri Larraunen ere bai, pentsa, ze esparru txikian, zenbat ermite gurutze santuari dedikatutakoak. Beste aldetik, mendigailurretan gurutzeak, etxe ataritan gurutzeak, etxetik ateratzean aitaren egiteko ohiturak edo momentu berezitan aitaren egiteko ohiturak edo elizan ondoan holako gauza guzti horiek gogorazten digute gurutze santuak nolabait ere kristautasunaren adierazpena ematen duela. Gurutze bat ikusten degularik badakigu hor kristau batzuk badaudela edo pertsona bat kristaua dela. Kultura bakoitzean modu ezberdinean adierazten da, baina beti ere gurutzeak hori esan nahi du. Esate baterako, Egipton kristauek gurutzearen tatuaje egiten du esku muturrean, eta modu hortan elkar ezagutzen dute zein diren kristauak. Guk gurutze horri eskerrak ematen dizkiogu eta indarra eskatzen diogu. Hain zuzen ere, ohartzen gera gizakiak mugatuak gerala. Eta konsiderazionekin bukatuko dut nire gaurko sermoia. Eta goiko laguntza behar degula. Guk bakarrik ezin dugu. Momentu ongi sentitzen geralarik, osasuntsu, indartsu, edo ongi ekonomikoki, edo iruditzen zaigu dena gure esku dagoela. Baina lehen edo berandugo ohartzen gera ez dagoela dena gure esku, eta goiko laguntza hori ezinbestekoa degula. Ermite hauek
eta gurutze santuak hoixe gogorazten digu. Goian maite gaituen jangoikoa dagoela. Hari errezatzea, hari laguntza eskatzea, gainera berarentzako atsegina dela. Eta hoixe eskatzen diogu gu bere laguntza gure herriaren alde. Hintzako herria zaindu dezala eta batez ere berak erakutsi digun maitasunean bizitzea beti lor dezagula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, hintzako gure herriaren alde, jangoikoaren maitasuna beti gugan egon dadin, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, bereziki hintzako hildako guztiak jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ama maite Maria, egi gozo lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure izen santuari dei egiten diogu jauna, santu egizu gure eskaintza hau, eta gu ere egin gaitzazu zuretzat opari eder, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaran dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen on eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezerezduz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeruta santu guztiekin, guk ere zure ospeta hintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena. Zeru ta lurrak goresten duten, goresten zure almena. Osana zuri zeru goietan, osana ta goralpena, bede inkatua orain ta beti zure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana ta goralpena, bede
Santua, orain ta beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo, gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanen zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenea joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztik norri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen diegun ezkero, ta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaikuzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez da zion, zutxean sartzeko,
Jesus maitea zan, azken afarian, bera eman nahi, argota ogian, guretzat zalarik, hiltzeko aurrean, maitasunak zeukan bihotza mendean. Egin dezagun otoitz. Jangoiko gure jauna, zure semeak gurutzean salbatu gindula, aitortu dugu. Iguzu hartu dugun sakramentu honetan aurki dezagula gorputzarimen osasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berinka zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko jauna, bihotzetik,